Arabako batzar nagusiek behin betikoz kendu diete probintziaren aita izendapena Francisco Franco diktadoreari eta Emilio Mola generalari. EAJak, EH Bilduk, Alderdi Sozialistak, Elkarrekin Podemosek eta PPek erabaki honen alde bozkatu dute asteazken honetan, azaroan prozedura martxan jarri ostean. Elkarrekin Podemosek egitasmoa abian ipini zuen alderdiak gaurkoa egun handia dela adierazi du. Zubietako kartzela berria aurtengo maiatzean edo ekainean martxan egotea aurreikusi du Eusko Jaurlaritzak. Halaxe jakinarazi dute asteazken honetan Donostian Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuko ordezkariek. Espetxe honen irekierarekin batera martutenekoa itxiko dute eta eraikina eraitsi. Hala, Txomineneako proiektuaren bigarren fasea aurrera eraman eta 400 etxebizitza eraikitzeko plana dute. Gipuzkoako Foru Aldundiko postuetan eskatutako euskara maila baliogabetu du auzitegi batek Comisiones Obreras sindikatuak jakinarazitakoaren arabera. Hala, lan eskaintza publikoan postu mota hauetarako hizkuntza eskakizuna ezeztatu dute sindikatu honek aurkezturiko helegitearen ostean, proportzionaltasun soziolinguistikoa errespetatzea beharrezkoa dela adierazita gero. Ditutako 34 plazetarako C2 euskara maila eskatzen zuten. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 11ko albistegira. EH Bilduk Iruñean ospatuko du aurten ere aberri eguna datorren apirilaren 5ean. Koabilizio sobiranista egun horretarako programa prestatzen dabil dagoeneko. Aurtengo aberri egunerako egitarau zabala prestatzen ari da EH Bildu herritarren bizitzetan segurtasuna bermatu eta babesteko helburuarekin. Urtero bezala apirilaren 5ean ospakizuna egiteko aukeratutako lekua Iruñea da eta hitzordu nagusia eguerdian izango da. 12etan abiatuko da hiriko kaleak hartuko dituen manifestazioa Golem Zinematik. Aberri egunean Euskal Herria herritarren bizitzetan segurtasuna eta mundu ziurgabearen aurrean ziurtasuna bermatu dezakeen proiektu kolektiboa dela erakutsiko duela plazaratu du koalizio subiranistak. Hortaz, 7 bat egin da Ezker Abertzaleko alderdiak aurten aldarrikatzeko aukeratutako leloa. Izan ere, bizi dugun nazioarteko testu inguruan proiektu kolektiboak inoiz baino garrantzitsuagoak direla azpimarratu dute. Alderdiaren usteetan Euskal Herria da herritarrei ziurtasuna eman diezaiokeen aipaturiko proiektu kolektiboa, erreferente antifaxista ez ezik justizia soziala aldarrikatzeko gai ere baita. Gainera, Euskaldunek bertako herritar eta gizarte sektore zabalen bizitzetan segurtasuna eskaintzen dutela ere argi utzi dute. Euskal Herriak irudikatzen duen proiektu kolektibo horrekin bat egiteko aukera izango du aurtengo aberri egunak apirilaren 5ean. Gauzak horrela, EH Bilduk faxismoari aurre egiteko, Euskal Herritarren bizi baldintzak duintzeko eta eskubide soziala bermatzeko eta oldarraldi judizial, politiko eta mediatikoaren aurrean euskararen bizi berritzea aldarrikatzeko deia egin du. EH Bilduk adierazi du adierazgarria dela azken egunetan jakin izana Trumpek idaon ikurrina debekatzeko duen asmoa. Nabarmendu duenez, bizirik dagoen eta duela 40 urte NATOri ezetz esan zion, Euskal Herriaren ikur nazionala astinduko dute Iruñean, garai historiko honi aurre egiteko prest dagoen herri baten adierazgarri gisa. Asier Etxepare Irungo alarde baztertzaileko buruak eta Ruben Freire komandanteak dimisioa eskatu dute, kantinera batek iazko San Martzeletan jasandako eraso matxista salatu ostean sorturiko desadostasunen harira. Asier Etxepare Irungo alarde baztertzaileko buruak eta Ruben Freire komandanteak dimisioa eskatu dute. Erabakia barne tentsio giroan hartu dute, iazko San Martzial egunean salatutako eraso matxistaren harira piztutako desadostasunen ondorioz. Pasaden otsailaren 2ean, alarde baztertzaileko batzordeak eta agintarien batzordeak bilera egin zuten Palmera Montero eraikinean, salaketa aztertzeko eta prozesua irekitzeko.
Bilerarekin batera, alarde talde honetako hainbat kidek protesta egin zuten kanpoaldean salaketaren aurka. Iazko ekainaren 30ean, San Martzial egunean, Irungo alarde baztertzailean parte hartu zuen kantinera batek eraso matxista jasan zuela jakinarazi zien batzordeko kidei. Horren ondorioz, pasa den astean bildu eta kasua aztertzea erabaki zuten, baita prozesua abiatzea ere. Hala ere, agintarien batzordeko 8 kapitainek eta unitate buruek osatutako talde batek ez du erabaki hori babestu. Irungo alarde baztertzailearen webgunean argitaraturiko oharrean, Etxeparek eta Freirek Palmera Monteroren aurrean egindako aldarri matxistak salatu dituzte, eta taldeko zenbait kideri ordenantza ez betetzea leporatu diete. Etxeparek gainera pasaden asteko bilera egun gogorra zaratatsua eta lotsagarria izan zela adierazi du, eta 8 kapitainen osatutako taldearen jarrera deituratu du. Tentsio handiko momentuak bizi izan dituzte azken asteetan Lemoako Agarre auzoan. Bertako udalak hainbat bizilagun etxetik bota nahi ditu eta. Hona hemen Xabi Aloren analisia. Giroa baretuta dagoela ematen du Lemoako Agarre auzoan. Azken asteak tentsio goreneko momentuak bizi izan dira bertan, Lemoako udalak auzoko 32 etxe bizitza usteko asmoa agertu baitzuen. Lemoako Agarre auzuneko etxe bizitza horiek Cementos Lemona enpresaren jabegoa dira eta urteak daramate okupatuta. Inflexio puntua baina pasaden urtarriaren 23an eman zen, izan ere, etxe bizitza horietan bizi direnentzako arrisku elektriko eta sute arrisku larria dagoela iragarri zion elektrizitate enpresa hornitzaileak Lemoako udalari. Konpainia elektrikoak adierazi duenez, modu irregularrean eta kontrolik gabe aldaketak egin dira loturan instalazioetan eta horrek linea elektrikoen desoreka handia sortu du. Egoera horrek gainera saturazioa eragiten du sarean eta inguruko etxe bizitzen hornidura arruntari erasaten dio beti ere konpainia elektrikoaren arabera. Horren aurrean Lemoako udalak aldi baterako birkokatzeko irtenbideak emateko ekinbideak hasi zituen Agarreko etxe bizitzetan bizi ziren pertsonentzako etxe bizitzak usteko hainbat saiakera egin ditu udalak bizilagunen segurtasuna bermatzeko helburuarekin. Horiek horrela lantaldea sortu dute eta bertan Eusko Jaurlaritzako ordezkariak eta Bizkaiko Foru Aldundikoak daude. Era berean Arratiako mankomunitateko gizarte zerbitzuak Agarreko bizilagunen diagnostikoa eta jarraipena egiten dabiltza, inor kalean gera ez dadin. Dena den tentsio handiko momentuak eragin zituzten Lemoako udalak hartutako erabakiek, begitu aldizkariak 11 utzitako irudietan ikus daitekeen moduan. Bien bitartean Ester Iturrioz Lemoako alkateak nabarmendu du, kasuan kasu aztertuko dituztela, esan du Eusko Jaurlaritzako ongizate, gazteria eta erronka demografikoa sailaren aldetik inplikazioa erabatekoa izan dela hasieratik eta pertsona guztiek bizitza, proiektuei eta prestakuntza aukerei ekiteko ibilbideak izan ditzaten egin dutela. Ildo beretik Arratiako Eusko Alderdi Jeltzaleak Lemoako udalaren kudeaketa defendatu du eta iradoki udalak hasieratik bideratu duela lan hori bazterkeria egoeran dauden pertsonekiko arreta eredu batera aurre egiteko konpromiso irmoarekin. Arratiako sare antiarrazistak bere aldetik salatu du Lemoako udalak hartutako erabakiak ez duela izan desalojo agindurik eta prisa eta modu txarretan erabat bortitza izan den prozesua jarri dutela martxan, erabakiak hartzeko gutxieneko denbora ukatu zaiela ere arbuiatu du. Sareak argi utzi nahi izan du etxe bizitza batera beharrean aterpetxera eraman dituztela familietako kide batzuk aurrerago zer pasatuko den inongo berme barik. Baina Lemoako udalaren asmo nagusia etxe bizitza sozialak egitea da bertan, hortaz, behin ustuta eraikinak zigilatu eta alarmak jarriko dizkiete, arrisku egoerak eta arazo judizialak ekiditeko. Horrekin batera udalak Cementos Lemonari eskatuko dio Agarreko bi eraikinak lagati ezazkiola etxe bizitza sozial izateko. Horiek titulartasun publikokoak direnean, Lemoako udalak birgaitu egingo ditu alokairuan hartzeko baldintzak betetzen dituzten pertsonen zerbitzura jar daitezen. Lemoako alkateak adierazi du neurri horrek Lemoako bizilagunei etxe bizitza eskuratzen lagunduko diela.
Lanbide arteko gutxieneko soldata propioa babesteko martxoaren 17ko greba orokorra defendatu dute gaurkoan ere Nafarroan sindikatuek. EH Bildu eta Geroa Baik lege proposamena aurkeztu zuten pasaden astean lurraldeko parlamentuan LGSA bertan erabakitzea ahalbidetzeko. ELA, LAB, Steilas, Hiru eta Etxalde sindikatuek martxoaren 17an deitutako greba orokorraren aldeko aldarria egin dute asteazken honetan Iruñean, Nafarroak lanbide arteko gutxieneko soldata propioa onartzearen bidean. Pasaden astean, EH Bilduk eta Geroa Baik lege proposamena erregistratu zuten lurraldeko parlamentuan. Nafarroak horretarako eskumena izan dezan eta sindikatuen ustetan martxoaren 17ko lanuztea da arau hori onartzeko tresnarik egokiena. Lege proposamenaren helburua Espainiar estatuko erkidegoek beren soldata propioa ezarri ahal izateko langileen estatutuaren 27. artikulua aldatzea da. Lehen urratsa Nafarroako parlamentuak foru legea onartzea izango litzateke, Espainiako gobernuari estatu mailako aldaketa sustatzeko eskatuz. Zerbitzu juridikoek proposamenaren egokitasuna baieztatu dute. Sindikatuen arabera Nafarroako bizikostu handiagoa da eta egungo gutxieneko soldata ez da nahikoa. Horregatik, legea babesteko eta langileen bizi baldintzak hobetzeko martxoaren 17ko greba orokorra deitu dute. Lan egiten ari gara lan zentroetan eta aukerak ditugu deialdi honekin gutxieneko soldata propio baten aukera hurbiltzea. Eta guk askotan esaten dugu greba orokorra mugarri garrantzitsu bat izango da gutxieneko soldata propioa lortzeko bidean. Lortuko dugu, epe laburrean edo ertainean lortuko dugu eta greba orokorra mugarri bat izango da. Beraz, erantzunik egokiena izango da greba orokorrarekin bat egitea. Tubos Reunidoseko langileek 5 eguneko grebarako deialdia luzatu dute Amurrioko lantegian, enpresako zuzendaritzak ezagutaraziriko kaleratzeak salatzeko asmotan. Tubos Reunidoseko langileen komiteak 5 eguneko greba deialdia egin du 300 kaleratzeen aurka. Enpresaren zuzendaritza enplegua erregulatzeko espedientea negoziatzen ari da eta Amurrioko lantegian 274 langile eta Trapagaranen beste 27 kaleratzeko asmoa du. Egoera honen aurrean langileek hainbat mobilizazio iragarri dituzte. Greba egunak otsailaren 17a, 23a eta 26a eta martxoaren 4a eta 9a izango dira enplegua erregulatzeko espedientearen inguruko bilerak egiten diren egunetan. Horrez gain, 4 orduko lanuzte partzialak egingo dituzte otsailaren 18, 19, 20, 25 eta 27an, eta martxoaren 2, 3, 5 eta 6an. ESKak salatu du neurriak eraso argi eta basatia direla bi plantillentzat eta Tubos Reunidos grupen etorkizuna arriskuan jartzen duela. Sindikatuaren arabera, enpresak aurreko krisietan ere antzeko arrazoiak erabili izan ditu eta ondoren ekoizpena eta irabaziak berreskuratu ditu. Amerikako estatu batuekin izandako muga zergen auzia aipatu dute, besteak beste. Oraingoan diotenez, plantilla murriztea justifikatzeko erabiltzen ari dira testu ingurua, kaleratzeen bidez. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ere kezka agertu du. Astearte honetan Bilbon egindako Leaders Meeting Fit for the Future ekitaldian adierazi duenez, egoera hau gainditzeko eragile guztiek norabide berean arraun egin behar dugu, eta nabarmendu du Jaurlaritza enpresaren zuzendaritzarekin harremanetan dagoela hurrengo urratsak aztertzeko. Egoera gainditzeko guztiok norabide berean arraun egin behar dugu. Zuzendaritza, langileak, hornitzaileak, hartzekodunak eta erakundeak. Eusko Jaurlaritzatik harremanetan gaude zuzendaritzarekin, Espainiako gobernuarekin eta aste honetan bertan langile batzordearekin batzartuko gara informazioa partekatzeko eta guztion artean hurrengo urratsak erabakitzeko. Nazioarteko harremanak ez dira inoiz gauza erraza izan, diplomazia eta bitartekaritza erabiltzea beharrezkoa izan ohi dira. Egun ordea nazioarteko urak nahastuta daude eta herritarrek sumatu duzue tentsioa areagotu egin dela. Bada guztionen inguruan hitz egiteko eta egoera hobeto uler dezagun, Amerikako platora gonbidatu dugu gaurkoan, Denis Orondo, EHUko nazioarteko harremanetako irakaslea, baita ikerlariare. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Hasteko agian galdera erantzuten zaila, baina nazioarteko estena gero eta tentsionatuago honetan, nola iritsi gara egungo egoera honetara?
Zuk esan bezala zaila da, nazioarteak bere horretan nazioarteko harremanak oso konplexua dira, baina zuk esandako gauza bat tiraka esango nuke diplomazia gutxi eta horren kontran diskurtso belikoak edo asko ari direla azaleratzen. Hala ere, eta pixka bat kontestuan jartzeko, eta ez dut izan nahi optimistegia, bizi dugun egoera oso larria da, edo larria dela dirudi, baina historikoki ere nazioarteko harremanak beti izan dira konflikto gune. Eta iazko eta aurreko mendera jotzen badugu, hasierako 25 urtetan jada Lehen Mundu Gerra bat egon zen, eta Bigarren Mundu Gerraren atarien zeuden. Beraz, gaur egun, bai egoera larria da, baina kontestuan jarrita, agian gatoz, nolabaiteko bake egoera zabaldu batean beti ere Europan. Eta orain aurkitzen gara, segurazki gure generazioak ez duten ezagutu kontestu inguru batean. Nora iritsi garen, zaila da. Saiatuko naiz labur bi ikuspuntutik edo azaltzen, ikuspuntu asko leudekelako. Batetik, nazioartean segurazki globalizazioaren edota globalizazioak eraldaketa onak ekarri ditu, bere alde positiboak, baina baita ere ekarri ditu nolabait atzean utzi dituen pertsonak eta bar, ez? Eta nazioarteei dagokionez, segurazki estatuaren ahultze bat edo. Merkatuaren nolabaiteko merkatuaren askatasuna edo merkatuan aritzeko nolabaiteko askatasun eta merkatu libre hori, horre denak migrazio eta bidaiatzeko fluxu horiek eta bar, interdependentzia konplexu bat estatuen artean, horrek estatuaren garrantzia mugatu egin du. Orain aldiz kontrako mugimendua daude. Berriro ere ari dira voltatzen nolabait, estatu gogor bat, estatu frontera edo eta muga zurrunekin, nolabait ere politika protezionistak, beraz, hor badago nolabaiteko erreakzio bat, eraldaketa hori. Gizartearen ikuspuntutik ere erreakzio hori badago. Eta gero, nolabait ez dakit mugimendu fascistak edo eta mugimendu reakzionario kontserbadoreak. Pixka goraka datoz baita ere, gizartetik datoz ikusita. Eta gainera esango nuke baita ere, hegemonia aldaketa bat ere antzeman daitekela nazioartean. Estatu batuak agian, orain arte azkeneko Bigarren Mundu Gerratik batez ere gerra hotzetik ona izan duen nagusitasun hori, hainbat esparrutan, da, mugatua da. Beraz, polikrisis edo krisis anitzeko egoera batean gaude, baina, nik uste dut diplomaziak eta gaienduko balitzake, oraindik ere, apokalipsi baten aurrean ere ez gaudela, pixka bat. Aipatu dituzu mugimendu faxistak, hauen gorakada. Zein arrazoi dago edo daude gorakada horren aurrean? Lehendabizi, faxismoaren inguruan, eta nien naiz zientzia politikoak ez dira nire arloak, nazioarteko harremanak gehiago dira, baina faxismoaren inguruan lan egin dutenak irakurtzen baditugu, faxismoa bere horretan konparatzea orain, eta orain dela, 1930ko hamarkadako egoeran, ez da berdina. Segurazki, Enzo Traverso edo eta Gentil eta horrelako historialariak irakurtzen badituzu, faxismoa baino postfaxismoa legoke. Pixka bat mugimendu konservadore, reakzionarioak. Horren arrazoiak, askotarikoak ere, esan dudan bezala, globalizazioak atzean jende asko utzi du. Bestetik, nolabait azken urte hauetan izan den politika aurrerakoiek, eta horrek ez, nolabait diskriminazio eraginpean zeuden hainbat komunitate, bai arrazoiarengatik, genero arrazoiengatik eta menderatua zeuden hainbat komunitate lortu duten nolabaiteko eskubide gehiago. Horren kontrako erreakzio bat ere badago. Familiaren desestrukturazio edo aldaketa bat, modelo aldaketa bat ere eman da. Horren kontrako erreakzio badago. Pixka banik esango nuke, bilatzearren ez, deitzen zaion internazional, erreakzionario honi nolabaiteko komunean dutena da nolabait mugimendu kontserbadorea direla, estatuaren buelta, estatuarek ez, muga gogor horiek eta horretara aspiratzen dutela berriro ere, eta garaibateko fasismoak etorkizunean main bazuen ikuspuntua, oraingoek dute nolabait garaibateko mundo imaginario perfecto horretara bueltatzeko desira dute. Beraz, nik uste direla gehien bat, azken urtetan eman diren aldaketen kontrako erreakzio fuerte bat. Nazioarteko estena nazi honetan badaude hainbat aktore esanguratsu nolabaiteko lidergo rolak edo aurrera eraman dituztenak eta horietako bat azken hamarkadetan inolako dudarik gabe Ameriketako Estatu Batuak dira.
lidergo edo lehen potentzia rol hori mantentzen duela esan dezakegu Ameriketako Estatu Batuek edo aldaketa bat ematen ari da azken urteotan? Rol hori jokatzen duen edo ez, modu askotara aztertu daiteke. Egia da ez duela jokatzen, garai batean jokatzen zuen bezala. Hau da, ez da aktore bakarra edo eta aktore nagusi bakarra. Hau da, ja, diskutitzen ari gera horrela den edo ez. Beraz, garai batean edo azkeneko hamarkadetan izan duen hegemonia ez da hainbestekoa. Eta horrepatu genezake, Txinak hainbat arlotan bera bezalako potentzia dela arlo ekonomikoan, teknologia arloan, inkluso esango nuke ekonomia berdean ere bai, naiz eta gainera Trumpek barre egiten duen ekonomia horretan, baina etorkizuneko ekonomia bat izan daitekean. Beraz, badauda hainbat esparru, jada Estatu Batua ez dena hegemonia bakarra esango nuke. Beste arlo batzuetan oraindik bai. Arlo militarrean, itsasoak gobernatzeko edo itsasoetan agintzeko gaitasun handia du, dituen itsasontziak eta hainbatengatik, eta horrek ematen dio hainbat lekutan eragiteko aukera. Beraz, beste leku batzutan bai, edota Gramsciek esango zukeen bezala, ez? Hegemonia kulturalari erreparatzen bai dugu, kontsentsuan oinarritzen den, eta ez hainbeste bortxan oinarritzen den hegemonia horretan, horretan ere bai. Esan nahi dut, Hollywoodek, Estatu Batuetako kulturak edota kontsumo kulturak, horiek oraindik ere, nik uste dut, badaudela hegemonikoa dela arlo horretan. Egia da, hala ere, diskutitzen ari garen honetan, ematen duela, eta historiko horrela gertatu da, hegemoniak urtea pasa ala, zabalduz joaten dira, eta zabaltze horretan, askotan dituzten baliabideak baino gehiago esegitzen dioten nolabait berriro ere hegemonia horri mantentzea. Beraz, ez oten gauden pixka bat hegemonia horren gainbera mitza bai, hori nik uste da antzematen dela. Ze beste botere hegemoniko eta ze beste sistema emango den? Bagian Txina igo daiteke, eta bipolarismo batera eman, multipolarismo batera, hau da polo anitzeko egoera batera, ikusiko da. Baina bai, ematen duela, berakada igoala. Donald Trump bigarreneko boterean dagoenetik Amerikako Estatu Batuetan, hainbat ekintza eraman ditu aurrera, gainerako herrialdeekin harremanak ere tentsionatu dituena. Horietako bat, agian guri zuzenean gehienera egin diezagukenetako bat, Europar Batasunari ezarritako muga zergena da. Zein puntutan dago momentu honetan erabaki hau edo nola uler genezake kontestuari? Trumpek muga zergekin egiten duena jakitea ze puntutan dagoen oso zaila da. Esaten duelako egun batean 50 igoko dituela muga zergak, eta hurrengo egunean pixka bat estatuek, Europar Batasunak esaterako, bizkarra limurtzen badiote, ez da gizen batera jaisten ditu. Egoera, orain ematen du, inpas egoera batean gaudela. Baina muga zergak ematen du izango direla nolabait Trumpek txantajea egiteko, eta negoziazioa, baina negoziazioak beti ere arma maila azpian duela egiteko eduki dezaken erraminta. Eta nien ez ekonomialaria, baina ematen du badela alde batetik barne publikoari esateko, muga zerga hauen bitartez, bertako industria garatuko dela, eta bertako industria berriro ere, edo globalizazioaren ondorioz eman den desindustrializazio hori berriro ere atzera buelta bat izango duela, beraz barne politikarako baliogarria zaio, eta kanporako berriz ematen du dela gerra beste bide batzuetatik egiteko modua, edo eta behintzat txantaje egiteko modua. Eta nik uste Trumpen politika hori ere badela. Hau da, esan 10 pauso emango dituela aurrera, eta gero 5 ematen ditu. Baina jada 5 eman ditu. Eta zerga mugen inguruan hori egiten du. Hau da, 50ko zerga mugak igo dituela, ez du hainbeste igotzen, baina igo dizuia hainbeste. Eta gerra horretan, komertziari, eta nik esango nuke oraingoz ere barne komertziari eta barne ekonomiari ere kalte egiten ari zaiola. Orduan, Trumpek hori nola jokatuko duen ikusi beharko da. Zen nire egiten dio gehien ikusi beharko da. Ea politika arrazoizkoa den, bera dituen helburuentzako, edota agian beraren kontrare joango ote zaion ere ikusi beharko da. Europatik haratago ere, Ameriketako Estatu Batuek Latinoamerikan esku hartu izan dute historikoki, azken garaietan fizikoki ere, alde batetik itsasontziak ezarri dituzte Karibe itsasoan narkotrafikoari aurre egiteko argudiopean. Hori da benetako arrazoia edo bestetik zein da benetan arrazoia erabaki hori hartu izatenak? Venezuelako kasuan ikuste argi gelditu dela zein den arrazoia.
Eta oraindik eta argiago segurazki, abenduan Estatu Batuakek argitaratu zuen segurtasun nazionalareko estrategian. Hor dago Trumpen korolario bat, edo ez? Don Roe izeneko nolabaiteko estrategia edo. Eta hori da garai batean Monroe planaren nolabaiteko gaur eguneraketa bat. Eta hor argi dio Estatu Batuakek esaten du Monroek esaten zuen bezala, ez, Amerika para los americanos, eta Amerika amerikanoentzat, baina jakina Estatu Batuarrentzat, ez beste Amerika guztiarentzat, eta Trumpek esaten duena gutxi gorabehera horren antzekoa da, hau da esaten du, berak izango duela Ameriketan goitik bera gertatzen denaren nolabaiteko kontrola edo eta bintzat hitza. Eta zentzu horretan, hori izan daiteke jarduera bat, baina baita ere Panaramako kanalaren kontrola ere berreskuratu nahi du. Eta hortan, Txinak bertan duen rola ere mugatu nahi du. Kolonbiari egiten dizkion mehatxuak, Mexikori egiten dizkion mehatxuak, Kanada berreskuratu nahi du, eta Kanada egin nahi du 52. estatua. Beraz, argi dago, ematen duenez, Estatu Batuak izan nahi duela, garai baten ere bazuen, zeharka edo eta modu iskutuan, esango nuke ez, Kissingerren garaietan eta bar, oraina modu oso argian eta modu gainera lotxari gabe ari da egiten, historikoki egin duena. Denbora bukatzen ari zaigu, baina minutu erdian behintzat erantzun baldin badaiteke aurretik aipatu duzu Europar Batasunak erabaki beharko duela zein paper jokatu egoera guzti honetan, panorama honetan, zein izan beharko litzateke? Labur, Europa du. Edo izan estatukoa mantendu dezake, eta espero, hemendikan 2 urtera Trumpen ordez beste bajarriko dela, eta segituko dugula nolabait orain dela gutxira arte, hau da, Estatu Batuaren aterkipean. Beste aukera bat izan liteke, batzuek diotena, Errusiarekin nolabait erlazioak hobetu, eta Lisboatik Vladivostokerako nolabaiteko segurtasun sistema bat jarri, eta nik uste dut, baina horrek ere eztabaida luzea ekarriko luke, benetan aktore bat izan behar duela. Eta aktorea, egungo egoeran, aktore ekonomikoaz gain, aktore militarra ere behar luke izan. Eta azken aldian asko aipatzen da, nolabait segurtasun eta defentsa sistemak orain inguruan autonomia bat bere ganatu behar dela. Horrek kostu ekonomikoak ekarriko ditu, kostu sozialak ekarriko ditu, eta debate bat. Zer izan nahi duen baino gehiago, nik aipatuko nuke nola izan nahi duen. Eta horrek eskatuko du, batez ere, debate publiko bat, debate demokratiko bat. Eta hori falta izan zaio Europari azken aldian. Europak zer izan nahi duen eztabaidatu behar badugu, eztabaidatu beharko da era demokratikoan. Nolabait, lortu beharko delako, ez den lortu ziudadania eta hiritartasun Europar hori nolabait bultzatzea. Hau da, denak Europar sentitzea. Bestela, azkeneko aukera desagertzea izango da. Hausnarketa hau utziko digu ikuslei eta horrela itxiko dugu gaurkoan elkarrizketa. Denis Arrondo, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Mila esker zuei gonbidagatik. Gaurkoan, Dana Jan taldearen Beti Gaztea bestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Zerbait gertatu behar da. Nola bizi, nola egun, zuk erabaki dauko, atxolatizu, jendeak zer dio, denetako ikusteko. Arkakin nahi da ezin du, akabatuko naute. Denatatu beharko nuke. Nola bizi, nola egon, zuk erabaki dauko, atxolatizu, jendeak zer dio, denetako ikusteko. Esaten dute, ezin dela izan beti gazte. Esaten dute, ezin dugula ekan erdi libre. Mezira igoko nahi.